Kar, zuen etziden zego ze bizi, zean gozan, ze zure nebak, ez dakit, bat behintzat, joen zan oso harin bai, bai, frentera. Bai. Kontako zu hori apurtxo bat? Ordu ere, esate behin, guiko eskin joan ikusi, baina, esara dara beste iziten igula. Da, ibil ziet, sekun aurrak zerik esan da, zanta aurrak errebitok hartu barek eusen. Bai, errebitok. Ba, eskopetak eta horrek hartu bale. Fusilek eta hartu bale. Ba, hartu bale, sekure bez. Zer sabetxek izin dara, korduen. Da, azizien, txuri, bi lagun, que toda la vida eran amigos, da, eure bizek, azizien, bota kostat, bota kostat, da, hola de txuri, gure nebi izan. Da, beste botiloi, zoratu izan. Pasu zakien, uberteko esan. Baina zure neba, patxi, joan zan milizietara, ez da? Milizia nuen. Zenbat urta, joan zan? Zira, nik gaztin zua, nik, zenbat urte duko gara barduen. Aitek amazazpi urte bezala esate bale, etxetik urten, da lehenengo ainek eta aldzei bala, gantzako zubira ainekon. Hemen hasit, ja, abaino ainekon, amazazpi urtaz. Hori Enrique Bernaz, zuen ainek. Enrique. Eta osa basarra besan, ez da? Patxi. Patxi. Enrique de Sora Gasti, eo dirlo. Bai, da. Patxi zen basarra besan, zen bat urte. Pare bat urtero, bai. Dija, bai. Dija. Bai. Ogetaka urti, duko basan. Bai. Eta, kalzen, Eusko Jaurlaritza edo Euskal Gobernu egin zan, urrizen egin zan. Eta zuen, neba, zelan da zure neba patxi hil zan, pentsatzen dut hil zala, setiembriaren amaseizen. Hori dukagu guk ibinite. Eta orduen hil zan, Euskal Gobernua osatu baino lehenago. Hilko zan Euskal Miliziekin edo horrekin voluntario moduen joen zan gerrara. Voluntario modunez. Arrasetene bine bierri. Bai. Da, arrasatetik eru izabezen frentera. Estai, gazteiz aldera. Bai, hor, lehen hitz gatzagaran, zedo horrez. Ba, estai, noa eru izen. Da, hor dut izan. Eta, nire baka desate ban, da, hola zan, bilua gondi ban amak. Bai, ezaban, ez enegi gaur bilua, ze gaur patxitorko da, txui izan egune, zebi egitorteko egune zan, arrazatetik. Da, torre zan, baina ekarri behar hile. Eure, bat abesti txui... Bueno, hori da... Baina, bueno, hola zan, gero nire zan, nire nebie.